Nire asmoa beti izaten da emakume hauen historiak erdigunera eramatea. Hau da, itzaleko protagonistei pixkat argia ematea. Bai, interesatzen zaizkit, egunerokotasunean bizi ziren emakume hauek, inor ez ziren guzti horien bizitzak, ez? Niretzako badirelako nor. Eta interesgarriak dira mende hauek, ze emakumeen kontrako disiplinamendua oso gogorra izan zen, ez? Gaur, zientzia puntu-puntuan neskameen ahots isildua. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule zientzia puntu-puntura. Gaur isilduak gelditu diren ahotsak ekarri behar ditugu gurera. Aro modernoan kokatu zuen buruak, Iruñean. Auritzeko Joana 11 urterekin sartu zen neskame. Hamarkada bat geroago, auzitera eraman zituen bere nagusiak. Gehiegizko kargak ematen zizkiotela kexatzen zen. 17. mendea, Antonia de la Guardia gaztea, pobrea eta babesgabea, 4 urteko soldata eskatu zuen. Bere testigantzan zioen bera zela etxea mantentzen zuena kanpoan lana eginez. Historia hauek ez dira salbuespenak. Langileen herena neskame lanetan ibiltzen zen 18. mendean. Beraien ahots isilduak berreskuratu ditu artxibategietatik Amaia Nagusia Pimuliar historialariak. Ongi etorri zientzia puntu-puntura, Amaia. Eskerrik asko. Ni Amaia Nagusia Pimuliar naiz, Nupeko historia modernako irakaslea, historia eta ondarearen graduan, eta emakumeak aztertzen ditut 16 eta 17. mendeetan, beti genero perspektiba aplikatuz nire ikerketetan. Egin daiteke historia handia ertzetatik historia txikiak berreskuratuz. Bai, noski, Karlo Ginzburrekia esan zuen, bai, mikrohistoria da garrantzitsuena eta historia ere behetik idazten da eta bazterretatik noski. Orduan, normalean kontatu diguten historia tradizionala da eta historia hori oso androzentrikoa da. Baita ere txuria, europearra eta bar, baina noski bazterretan beste guztiak daude, ez? Emakumeak, pertsona razializatuak, kolonizatuak eta bar. Nire asmoa beti izaten da emakume hauen historiak erdigunera eramatea. Hau da, itzaleko protagonistei pixkat argia ematea. Juana de Burgete edo Antonia de la Guardia bezalako kasuak entzutean oso errealitate gogorra agertzen da. Nondik sortzen da ikerketa? Bueno, beti artxibotik. Bai, beti iturri zuzenak ditugu. Hemen Nafarroan badaukagu altxor bat, eta hori da Nafarroko artxibo orokorra. Eta hor auzitegietan, bai Gorte Nagusia eta Erregearen Kontseiluan, horiek ziren auzitegi gorenak, eta gizarte horrek asko jotzen zuen auzitegiengana. Eztabaidak zituztenean, horiek konpontzera. Orduan, egia da ez dela errealitate osoa, baina auzitegietan ikusten duguna da gizarte horretan ematen zen konfliktibitatea. Batzuetan pentsa daiteke kasu hauek salbuespenak direla. Baina testu ingurua ikusita badirudi kontrakoa dela, ez? Zenbateraino zen garrantzitsua etxeko zerbitzua, orduan? Oso ohikoa zen. Pentsatzen duguna, baina ohikoagoa etxe gehienek aro modernoan neskameak izan zituzten, gainera Europa mailan gertatzen den fenomeno bat da, 16, 17, 18. mendeetan gora egiten du lanbide honek. Kopuru aldetik zenbat izan zitzezkeen edo? Datu demografikoak 16 eta 17. mendeetan zailak dira eskuratzea, baina 18. menderako ja ditugu fidagarriak diren datuak, eta adibidez badakigu 3 etxeetatik 2 neskamea zutela, eta Iruñeko adibidez langilegoaren 30% neskameak zirela. Eta gainera zerbitzu domestikoa ere oso feminizatua zegoen, gaur egun bezala, ze 80% neskatilak ziren. Orduan, kalkulatu ezakegu, 12 urterekin hasten zirela gutxi gora bera zerbitzu domestikoa, batzutan pixkalen txago, eta neskame baten ibilbidea normalean zen oso gaztetxoa hasi, eta dirua lortu arte berriro beraien herrietara itzultzeko
dotea lortu arte, hau da. Ezkontzeko. Ezkontzaria lortu arte, eta orduan dirua lortzen zutenean, itzultzen ziren. Zerbitzu domestikoa edo neskamen lanbide hau ere ulertzen zen rito de paso bat bezala edo. Emakumearen ofizioa ikasteko prozesu bat bezala, baina normalean ibilbidea bukatzen zuen, pues, gutxi gora bera 22 urteren bueltan, beraien jatorrizko herrietara itzultzen ziren baia eskontzeko. Neska hura, umezurtza eta pobrea zen, inoren babesik gabea. Normalean nola zen? Bai, hori perfil hori ere ematen da askotan, neskatila pobreak, edo umezurtz gelditzen zirenak, izan zitekeen, baina esan bezala oso ohikoa zenez, ia neskatila guztiek egin behar zuten prozesua zen. Hala eta guztiz ere, pentsatu behar duguna da, neskatila hauek mugitzen zirela beraien etxetik. Lehenengo kontratua ahoz egiten zena. Askotan negoziatzen zuten gurasoek, etxeko Andrearekin. Orduan egiten zutena zen urte betez zinegin etxe horretan egonen zirela. Behin urte hori bukatuta, erabaki zezaketen jarraitu etxe horretan, bi aldeak. Ados balima zeuden edo etxe berri bat bilatu. Eta hor sortzen dira eztabaidak eta gatazkak. Bere Andereak gehiegizko kargak ematen zizkiola kesatzen zen. Adibidez, Maria de Larraintzarrek bere nagusiak utzi zituen lan gehiegi eginarazi egiten ziotelako. Bai. Hori... Hola zen lan indarkeria. Indarkeria ere oso ohikoa da, indarkeri laborala, indarkeri fisikoa, indarkeri sexuala ere oso ohikoa da ere. Eta askotan pentsatzen dugu emakumeen historian pentsatzen dugunean eta lanaren inguruan pentsatzen dugunean esan zaigu emakumezko eta gizonen artean ezberdintasuna da gizonezkoek lan fisikoagoak egiten zituztela. Eta hori ez da egia. Neskatila hauen kasua argi dago, ez dituzte bakarrik etxeko gauzak egiten, baizik eta agian soroan lan egin beharra. Edo, adibidez, errege ordearen jauregia egiten ari zirela, eta ordan beraien jabeak subkontratatu zuten neskatila honen indar fisiko hori, eta ordan berak harriak eramaten zituen. Edo bestela ezin ahaztu arropa garbitzea, zein gogorra zen. Ezen bakarrik arropa eramatea errekara, eta garbitzea, baizik eta handik gero bueltan ekartzea, zeukan pisu guztiarekin. Kolpeak eta zaplastekoak ematen zizkiola etxeko Andreak. Jipoitu ere egiten zuen, etxetik alde egin zezan. 1561 Maria de Osakain, 19 urte zituen neskatilak, gaztea, bere nagusien kolpeek eraginda, hiltzen. Buruan jasotako kolpeen ondorioz. Bai, kasu horretan, eta beste batzuetan bezala heriotz kasu batzuk daude, hori ikusten dugun askotan da jabeen estrategia bat, neskatila hauek etxetik alde egin dezaten soldata kobratu gabe. Eta gainera eskesate dute kasu horretan, eta besteren batean ere, ez dela lehenengo aldia. Baina ohikoa zela, urte hori amaitzear zegoenean, neskatila hartu jipoitu eta horrela ihes egiten zuen soldata kobratu gabe. Ez bazen urtebetez egoten, legearen arabera ezin zuen kobratu bere soldata. Etxea bera botere egitura bat zen, ezta? Bai, hori ere garrantzitsua da aro modernoa ulertzeko, ez? Askotan azaltzen dut aro modernoan estatu modernoa sortzen dela. Eta gaur egun Europan existitzen diren estatu gehienak garai horretan sortu ziren. Eta estatu berri honek behar duena da gizartea disiplinatu, orden berri bat sortu. Eta oso azkar ikusiko du estatuak baita elizak ere, Familia dela tresna bikaina gizartea disiplinatzeko, ez? Orduan, garaiko pentsalariek, tratadistek, erlijiosoek argi esaten zuten. Etxeko jabea eta jaun absolutoa gizona zela, aita zela. Orduan guztiak egon behar zirela gizonaren esanetara. Emakumeari usten zioten kudeaketa, etxearen kudeaketa. Eta gainera, ezin ahaztu ere, familiaren kontzeptua asko zabalagoa zen, zeuden aita ama, baina egon zitezken ere belaunaldi ezberdinetako, ez, adibidez, aiton amonak, edo izeba osaba bat eskondu ez dena, eta baita ere, zerbitzu domestikoa, neskatila hauek, etxeko eta familiaren parte ziren. Orduan, legeen eta moraltasunaren arabera,
egon behar ziren edo gizonaren eta bere emaztearen menpe, jabeen menpe. Bai, eta obedientzia absolutua izan behar zuen. Orduan, horregatik ere tratu txarrak puntu bateraino onartuak zeuden. Ez zuen gehiagio, zuzentzeko baizik. Hori izan zuen Etxeko Andreak, esaten zuen ez dut hainbesterako jo, zaplastekoren bat asko jota, zuzentzeko normala dena, esaten zuen berak bere testigantzan, ez? Indarkeria sexuala ere agerian utzi duzu. Bai, garai horretan estupro esaten zitzaion, izan zitekeen bortxaketa, gaur egun ulertzen dugun bezala, indarkeria sexuala erabiltzea, bestetik ere izan zitekeen neskatilari promestea eskonduko zirela, engainu moduko bat, ez? Eta orduan neskatilak onartzen zuen harreman sexualak edukitzea, ez? Orduan emakume batek bere ohorea galtzea, hau da virginitatea galtzea zen betirako galdua, ez? Emakume galdua izatea. Eta horrelako ere auzi asko aurkitu ditut, eta oso ohikoa da etxeko neskameak izatea salaketa jartzen dutenak. Musuak eta besarkadak ematen zizkion bere borontatearen kontra. Ukitu egiten zuen nagusiak. Beraz, epaiketara jotzen dute? Bai, epaiketara jotzen dute, 12 urtetik bera, bortxaketa izaten bazen, orduan kontsideratzen zuten delito atroz. Ze aurrak ziren 12 urtera arte. Hor, komunitatearen erreakzioa hor adostasun zabala zegoen hor. Ez hori zen delito atroz esaten zuten. Beste gauza bat da 12 urtetik gora gertatzen zenean, hor bai, normalean neskame horrek erakutsi behar zuena auzitegiaren aurrean benetan birjina zela. Eta benetan ez zuela merezi horrelakorik, ez? Eta kasu hauetan guztietan ze egiten zuen justiziak? Eta lan indarkeria ematen zenean edo ordaintzen ez dutenean, zein da justiziaren erantzuna? Normalean garai honetan ikusten duguna da hor estatu modernoaren indartzearekin, kapitalismoa sortzen ari da ere garai honetan, eta jabetza pribatuaren ere garrantzia geroz eta handiagoa da. Horregan ulertzen dena da, edo Nafarroko Gorte legearen ikuspegitik eta baita ere auzitegietan ikusten duguna joera izan zen jabeen eskubideak babestea. Orduan, neskame hauek jabetza bat ziren heinean, gehien bat egin zuten jabeen alde. Neskari agintzen zaio bere nagusiaren etxera itzultzeko. Nagusiaren etxera itzultzeko. Bai, hori da oso ohikoa. Bai, naiz eta berak aurkeztu probak esanez, tratu txarra jaso dituela. Edo Juana de Burgetek 11 urte egin zituen Bai. kobratu gabe. Jabeek esate dutena da, berez ez zituela neskame lanak egiten, baizik eta beraien etxean zegoela iloba bat bezala. Eta beraiek egin zutena 11 urte horietan izan zen, elikatu, jantzi eta zaindu beste alaba bat izanen balitz bezala. Argi utzi nahi duzu ere biktima bakarrik ez direla, kasu batzuetan ere, bizitza ateatzeko beste modu batzuk ere bazituztela. Bai, ez beste lanlerro bat ikertu dudana da lapurketen kontua. Salatuak izan ziren ere lapurketak egiteagatik. Honetan ere izan daiteke askotan jabeen estrategia bat, kanporatzeko neskatila hori soldata ordaindu gabe. Orduan, aitzakia. Beste batzuetan ikusten dena da baietza lapurketa gertatu dela. Kasu hauetan ez dira horren igual ja gaztetxoak, ez? 18 urtetik aurrera, seguruenik ere ja nekatutak, ez? Nekatutak eta... Hori Nafarroan, zuk ikertu duzuna Nafarroako RT artxiboa da. Bai. Estrapolatu daiteke. Bai, Europa mailan eman zen fenomeno bat izan zen. Hau da, zerbitzu domestikoa oso ohikoa izan zen aro modernoan. Europako... 16, 17 mendean, 18 ere. Bai, Europako hiri herri guztiek proportzio handian igo zen lanbidea izan zen, eta antzeko datuak ematen dituzte. Auritzeko Joana, Narbarteko Graziana, Osakaingo Maria, izen propioak dira. Hor artxibategian mutu zeudenak. Kolektibo zabal baten parte dira. Gaur egun beste izen batzuk dituzte. Jenny, Zoraida, Luz Maria, Guayakiletik datoz, Guayakil, Cochabamba. Bai, sozialdemografikoki aldatu da neska hauen perfila, baina ikusten duzun bezala, ez, oraindik generoak badu pisua, ez, gehiengoan emakumezkoak dira,
egoeran zaugarrian dauden ere emakumeak dira, kanpotik etorriak, globalizazioarekin ja zabaldu egin dugu, orduan leno herri batetik etortzen ziren 20 kilometrotara zegoen herri batetik, orain milaka kilometrotara dagoen hiri batetik etortzen dira. Baina edo zein kasutan berriro ere ikusten duguna da hori. Emakumezkoak, egoera zaugarrian daudenak, baldintza laboralak ere, kilikolo eta, kasu askotan ere, tratu txarrak eta barrekoa jasotzen dituzte. Orduan bai, gu izan ginen neskame, orain beste batzuk dira neskame guretzat. Amaia Nagusia Pimuliar, eskerrik asko neskamen ahotsa gurera ekartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Isiltasunera kondenatutako guztiei hitza emateko ahalegin bat izan da hau. Ikusezinak ikusgarri bihurtzeko. Zanongi? Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.